azteko kultur ikasketetarako zentroari dagokionez, iruditzen zait, badaukagula behar izan bat, aspaldi izan dugula behar izan bat, eta da, kultura era kritiko, eraldatzaile eta emantzipatzailean pentsatzeko espazio baten sorrera. Badaude espazioak, badaude kolektiboak, eragileak espazioak, baina iruditzen zait, eta gaur ikastaroan bertan ere horrela agertu da, badago, adibidez, bere garaian Birminghameko kultur ikasketetako zentroan egiten zuten irakurketa egiteko modua ekartzeko behar izan bat badaukagu. Hau da, irakurketa materialista bat, zapalkuntza strukturalei lekua egiten diena, ez dena azalean gelditzen, eta hori emantzipazioarako eta askapenerako bide bat eraikiko duena. Euskal Herrian noski badago begira dau landu duten autoren olako genealogia bat, baina hain justu Stuart Hall Euskarara ekartzeak egiten duena da genealogia horren eta Stuart Hallen genealogiaren arteko olako elkarrizketa bat sortzea, ez? Aurkezpenean ere esan dut, Stuart Hall izango litzateke, pixkat, Joxa Zurmendi edo Amaia Lasaren belaunaldikoa. Eta nik uste nabaritzen dela belaunaldiaren bultzada horretan, eta horrek posible egiten duela baita ere, bere garaian erresuma batuan zeuzkaten korapiloak gurera ekartzeko, baina eguneratuta, eta orduan pentsatzeko nola zapalkuntza arraziala pentsatu behar dugun genero eta sexuz zapalkuntzarekin txirikorratuta eta klase ekonomikoarekin zapalkuntzarekin txirikorratuta eta hizkuntz zapalkuntzarekin txirikorratuta baita ere, eta orduan jolas bezala edo egiten saiatu izan garena gaur izan da, hori pentsatzea ze forma hartuko lukeen kultur ikasketetarako zentro batek Euskal Herrian, ze motatako kokagunetatik hitz egingo litzatekeen, eta orduan erdigunean jarri ditugu lokatzetan dagoen jendea, borroka emantzipatzaileetan dagoen jendea jadanik pentsatzen ari dena, eta borroka ezberdinen kokaguneetatik Stuart Halli irakurtzeko eta gurera ekartzeko alegin egin dutenak, ez? Bai, hau izan da gauzatu oso polita, iruditzen zaidalako ikusi duguna izan dela, nola irakurketak oso pertsonalak diren, oso modu partikularrak ditugun irakurtzeko, eta hori ere da berazgarria, ez? Ikusten nola tekstu bakarraren bueltan pertsona ezberdinak jartzen ditugunean, hor sortzen diren irakurketak oso eraikitzaileak eta berazgarriak direla, injustu, kasi bakoitzak testu ezberdin bat irakurriko balu bezala edo funtzionatzen duelako, benetan, hori, testu bakarraren bueltan aritu direnean. Galdera ona. Iruditzen zait, unibertsitateak gainditu ez duen etxerako lan bat dela diziplina artekotasuna. Oraindik ere, eta iruditzen zait Euskal Herrian nahiko azpimarratuta dagoen zerbait dela, diziplinatan era nahiko zurrunean banatutako ikasgaiez eta ibilbideez edo ibilbideetan oraindik harrapatuta gaudela. Horrek dakarrena, iruditzen zait, diziplina artekotasuna benetan ez lortzeak dakarren eragin kaltegarrietako bat da ez hainbeste unibertsitateak daukan egitura, baizik eta unibertsitatean ikasi eta gero adibidez, herri mugimenduetan militatzen duen jendearentzat, errealitatea oso ez dakit nola esan, kajoi banakatuetan ikusten ikasi dutela, eta injustu Stuart Hallek zerbait egiten badu testuan, eta nik uste behar izan bat badaukagu da ulertzeko borroka ezberdinak gurutzatuta eta txirikortatuta ikusi behar ditugula. Eta orduan, batera doaz,
neurri baten unibertsitateak daukan ezgaitasun hori disiplinak elkarrekin jartzeko, eta gero errealitatean sarri espazio militantetatik daukagun zailtasuna borrokak gurutzatuta ulertzeko. Kale Lapurretaren kapituloa aukeratu dut, sarri ahaztu egiten zaigulako Stuart Hall pentsalari antiarrazista nagusienetako bat izan dela. Sarri lotzen da Stuart Hall kultur ikasketekin zerbaitola, ez dakit nola esan, aseptiko, oso akademiko gisa, baina zerbait bazen Stuart Hall pentsalari materialista, antiarrazista zen. Eta testu hau da hori artikulatzen duen lehenengo testu garrantzitsuetako bat, eta gainera, testu ezagutzen da hemenetan, Stuart Hallen testurik iraultzaileena bezala. Eta orduan, alde batetik, hori egiten duelako, niri iruditu zait, garrantzitsua testu hau erdigunean jartzea, eta gero gainera, gaur egun, errealitatearen irakurketa oker asko zuzentzen lagundu aldigulako hain justu gai antzekoi buruz. Kale Lapurreta gazteria arrazializatuarekin lotzea, kriminalizatzea eta ez egitea irakurketa struktural bat gero zapalkuntza harremanak behar bezala ulertuko dituena. Eta orduan iruditzen zait, ez dakit urgentziaz, patxadaz irakurri beharreko testua da, baina urgentziaz egin beharreko irakurketa bat da. Ikastaroan honetan bilatzen duguna, hain justu hori da. Pixkat planteatu duana, ez? Karo, Stuart Hallen testu irakurri dugu, bakoitzak testuaren parte ezberdin bat ekarri du landuta, eta bakoitza borroka ezberdinetatik dator. Eta orduan, ahalegina pixkat hori izan da. Ze borroka jartzen du gurean Stuart Hallek, nola ekarri aldugu hori gure borroketara, eta ze beste irakurketa sarerekin lotu aldugun elkarrizketa hau. Eta orduan, bakoitzak ekartzen duena ez da izan testuaren irakurketa oso absolutu bat, izan da beti irakurketa partzial eta ireki bat. Eta justu hori da, iruditzen zait niri, kultur ikasketa emantzipatzaile batzuek ere bilatuko luketena. Hau da, irakurketak irekita ustea, gero eztabaidarekin jarraitzeko eta eztabaida gertatzeko. Ez da kasualitatea, esan nahi dut. Hor, klaro, egia da, hemen Kale Lapurretaren politika irakurri dugula, baina Stuart Hallen lanaren beste gai zentraletako bat kultura popularra eta herri kultura izan da, eta orduan ezinbestean kultura popularrari lekua egin behar ziren, ez soilik analizatzeko objektu gisa, baizik eta, ez dakit nola esan, kultura popularraren bidez, elkargune bat eta topagune bat sortzeko aukera bezala, eta horrekin ere nik uste omenaldi txiki bat egiten digula Stuart Hallek kultura popularra eta herri kultura ulertzeko zeukan moduari.